Egun ondan hoi, gaur apirilak 5, igandia da, eta atzo erramu zapatuko bixamona bizkatekin, zelako online festa montau ginen, streaming festa montau ginen da. Bueno, lehenik eta behin hori, eskerrak emotia, familixako, lagun kuadrillako, kide danei, nire ikasliei eta online jarraitzu zinuten, streaming zuzeneko konexioa jarraitzu zinuten, eundaka ikuslei. Eskerrik asko benetan eta nire eskerrak zuen dako. Bueno, apirilak 5, 3 egun oporretako, eta komentatzea, atzoko zuzeneko streaming emanaldi hori bizatitan banatu ginula. Lehenengo zatisa, medikuei emote jakuen txalo zaparradan aurretik izan zen, eta hori nire kanaletik hemendik emitidu ginoan, hemen behien lakotzuen linka ikusteko, eta bigarren zatisa medikuei eskaintzen jaun eguneroko txalo zaparrada horren ostian izan zen, eta hori Xaxau konpartxako YouTubeko kanalian juntzan, eta, bueno, bi sesio horretzen ikustaliko purua ikusitxa, esan liket eundaka ikusle jarraitzu zinutela, eskerrak danoi, eta komentatzea, datorren azteko 3 egunetan eta konfinamentua jarretzen den enean, YouTubeko kanalian gauzak jartzen eta zintzilikatzen, eta beste zuzeneko emisio batzuk antolatzen ibiliko nahitzela. Eskerrik asko danoi. Agur.